Kaixo, egunon, zer modu zaudete? Bueno, badakizue, ariketa fisikoa egitea garrantzitsua dela zahartzaroa ahalik eta gehien atzeratzeko? Ona da gainera osasun fisikorako eta ongizate emozionalerako. Horregatik, adin berri programan errutina batekin gorputza mugitzera animatuko zaituztegu. Izan ere, hau guztia martxan jarri duen Gipuzkoako Foru Aldundiaren adin berri estrategiak helburu hori lortzeko egiten du lan, zahartze osasuntsu eta aktiboa bermatzeko. Hortaz, hori lortzeko, animatzen zarete gurekin gorputzak martxan jartzera eta gero meditazio saio bat egitera? Bai, ezta? Eta zu Inigo, zer, animatzen zara? Haupa, Zurine, zelanez, hemen gatoz, gaurko, egun hontan, egunon, Zurine, egunon dan hori, beste barik esan, aulki bat eukiko bada-espada, nahi da benak erabilgarri, makulu bat izango esan modun edo eta punto bat laguntzeko, baina ibiliko bena da urboteia txiki bi edo eta esneka xabi. Beste barik, haupa zuek, ongitorri dan hori. Bueno, berotzen azten ga, betiko lez, mobilia artikular, artikulazio ikusti mobiko, esku jarri mokorrin, eta astiro. Oso astiro, espero danok, eroso egoti, erropa egoki horreaz, aldatzen. Hainka batera, kolpe eta astiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Binaka, 1, 2 eta erdira, 1, 2 erdire, 1, 2 erdire, 1, 2 erdire, 2 askanak, 1, 2, hor, 1, 2, hor. Oso ondo, zabaldu, buru beti erdixan, ukandu gora, oazen. Ardatzetik urten baik, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Gelitxu hor, eskuma, eskerra ikutzen, 3, 4, 5, 6, bale, astiro aldatu, oazen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, eta pixa batera aurrerutz, oazen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, oazen atzera, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Honengo gurutzatu, eskuma goxan, hon eskerra. Eskuma, eskerra. Oazen, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Askatu da apur bat, askatu, ukandukin gora, ikututa zabaldu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Luze, 7, 8, 9, 10. Eskukipini hor, zabalik eta 1, 2, 3, arnazketak, hor, venga, oazen, beste 3, 2, 1, askatzen dut, esku jarri mokorrin eta buruaz, azten abeitxik, 1, gora astiro, 2, 3, 4, 5. Honengo eskerra eskuma, hasi hor, 1, 2, 3, 4, 5. Oso ondo, gaur esan dute morun, urboteia txiki bi horrek, esnekaja, aldana, edo urboteia handixa bakazue, utzitsu erdire, utzitsu apur bat, eta laga litro erdi horretan, eta litro erdiko 2 boteiakin. Nik ingoten ariketa guztik, nahi bozuen bape barik. Lehengo bariketia saldukot, bape barik, tramankulu gabe, elementuri gabe. Gero hartuko nik esnekaxa bi horrek edo urboteiak eta jarraitzu niri. Ardatzin ondo mantendu, sorbaldak iuki hor, gelditzen hemen, bape barik, eskuk ondo itxitxe, da etxoitena gurutzatu. 1. Ni beti ardatzetik urten gabe. 2. Hau izango da gure lehengo ariketa. Hartzot esnekaxa horrek, edo urboteia horrek eta hemendik hasiko na. Eutzi hor, hartu arnasa, oazen. 1, luze eta erdira. 2, luze, 3, berriz buelta, 4,
bost, guazen, 6, bi askanak, bat, bi, gelditzena bertan, da ingot, hainka beti, apurtxoa semiflexion hau, pam, gelditzena hor, blokeo barik, eta ingot, bat zabaldu, bat aurrera. Aldotene arte, on arte bada, hor arte. Al bada, nire biztin parera. Venga, guazen. Bat aurrin, erdire, bat zabaldu. Bi aurrin, bi zabaldu. Aldo zein hau, ixe baik. Eskoutzekin. Iru, guazen, lau. Bost, on arte al bada, hor arte. 6, hau ondo da. 7, 8, 8. Oso ondo, askatu apur bat, honengo hainkak zabaldu, eta beti etxin duen eserialdi horrek, baina erdira. Jarri hemen, esneka xaur boteia edota libre, bape barik, eta hor, erdira eta gorantz. Gelditzena hor, bizkarra beti zuzen, pini, guazen, bat, astiro, bi, ardatzetik urten bai, iru, jarraitzen dut hor, lau, bost, 6, 7, 8, gelditzu. Edozein momentotan, utzi hauek, ezin bada. Jarraitzeo dainkak zabalik, eta honengot, eserialdi txiki hori, erdira arte, gehi, beso bisek aurrera. Hor, bat, bi, ardatzetik urtean gabe. Iru, guazen. Lau, astiro. Bost, iru askanak. 6, 7, 8. Beti, tirrine sartute, beti gogor. Zabal-zabalik, jarraitzen dut, gelditzu gona. Erdi bide horretan, eskuk luzatu, ezin bada, bape gabe. Guazen. Bat, bi, iru, lau, bost, 6, 7, 8. Oso ondo, askatu, utzi pesa horrek nahi bozue, utzi esnekaxa horrek, askatu apur bat, da hona hasikoa, lateral. Engo bi, nik zuek ikusteko, bi engot jarraian. Etxin dut. Luzatu, eta beste enka hori, puntan. Luzatu hor bat, erdira. Bilatu, bi, erdira. Bale? Hor, guazen, bat, bi, iru, lau, oso ondo, bost, 6, 7, 8, eta hon bai, utzi, eta esan dute morun, ariketa danak bape barik eginke, bale? Bigarren itzuli hau engot, bape barik. Nahi da benak, ur boteia txiki bi horrekin, esnekaxa bi horrekin, bale? Nik honengot, bape barik. Gelditzen hemen, hartu ardatza, bigarren itzuli hori, bat, bi, astiro eta ondo, lau, bost, 6, 7, 8. Oso ondo. Urrengo ariketa, askatu apur bat, eta aurrera da alborantz. Ardatzetik urten, bat, guazen. Iru, hor, lau, guazen, bost, neure biztin parera, hor, guazen, 7, guazen, 8 da azkena, oso ondo, hon lagunduta, hartuko esnekaxa ur boteia jarriko hemen hainketan, eta vertikal hortatik, erdira, guazen, bat, bi, astiro, iru, lau, belauna beti kanporantz, bizkarra zuzen, ardatz hori mantendu, 6, bi azkenak, 7,
8. Oso ondo, askatzen dut. Askatu apur bat, berri zabaldu, punta beti kanporantz, da honen gau, ardatzetik, urten da aurrera. 1, urten da, 2, guazen, 3, 4, 5, erdire, serialde hori erdire. 7, 2 azkenak, hor, 1, 2, ondo, askatu apur bat, berriz, egoera horretara, ezin bagamen egon, zutik, baina hankak zabaldute. Vale? Da ingotena da, ardatzetik mugimendu hau. Alba da, behian, alba da, ur edo esnekaxakin. Ezin bada, zutik eta bape barik. Guazen, 1, 2, aldabenak hor, 4, 5, 6, 7, 8. Oso ondo, askatu. Venga, 5 segundotan, hon hasiko gara guretzatzen. Eta, horpo hori gora. Zorbaldak sartu eta bezuk luze. Gertu, ipini esnekaxak hor, guazen. 1, 2, 3, 4, 5, astiro, 6, luzatu, 7, 8, on, askatzen dut. Beti esan, ureraten, hartu, denpora hori, 10 segundo, urerateko, denpora hori mongotzue, niperangot. Da beti jakin ez da esateik, ure ez dala gustos, beharrez baino, hartu esnekaxa horrek, honengot berriz, urboteia txiki edo eta esnekaxa horrekin. Gertu ardatz horretan, guazen. 1, 3 itzulixe eta azkena. 2, astiro, 3, luze, guazen. 4, 5, 6, 2 azkena. 7, 8. Oso ondo, askatu apur bat, hainkak zabaldu, eutzi hor, hainkak zabalik, eta ingo guazen, 1, aurrin, 2, guazen, 3, la. Venga, hor, gora, ontxe 4, 4, guazen 5, biatu goixan, 5, ezin bada behian, hor, 6, guazen, 7, alba da, 8 gora, 8 gora. Oso ondo, askatu, besoiek eta askatu, nahi bada utzi, esnekajak askatzeko apur bat, eta 5 segundotan, hainka berri zabaldu, eta eserialdi hori erdirantz. 1, 2, belauna kanpora, bizkarra zuzen, 3, hone danak, einaldi laguntzakin, horma ikutzen, pape gabe, 3 azkenak. 1, 2, 3, oso ondo, jarraitzuko zabalera honetan, eta engotena da, eserialde hori gehi bezu. 3, 2, 1, guazen, bizkarra zuzen, 1, 2, 3, astiro, 4, oso ondo, 5, 6, 7 azkena, 8, oso ondo. Venga, askatu bizkat, da honen gotena da, balantza horrek, ardatza ongi mantenduz, hainkak zabaldu, ezin bada baja, hemen. Guazen, gora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ondo, eskatu beste bizkat, eta hon, gurutzatzen da gora. Vale? Ardatzetik eta gora. Gertu, guazen, 1 luze, 2 gora, 3, 4, 5, astiro, 6, oso ondo, 7 luze, askana, 8, oso ondo, askatu, ondo, askatzen dut, askatu hor, eta hon nahi dabenak
jarraitzu berriz, botei horrekin, beste buelta baten got, bape barik. Gertu, batu eskuk, guazen. Bat, bi, astiro, hiru, lau, bost, guazen, sei, oso ondo, zazpi, askana, zortzi, askatu, askatzen dut, zabaldu hainkak, bat aurrin, bat albora. Gertu, bat, bi, hor, guazen hirugarna, hiru, lau, bost, ezin bada, sei, apur bat, zazpi, eta azkena, zortzi, ondo, askatzen dut, beste apur bat, eta honengo, ariketa barne, baina eserialdi bagotxin, aurrerantzungona. Zabaldu hainkak, gertu, guazen, bat, eserialdi erdi bat, bi, hiru, lau, bost, hiru azkenak, askana. Oso ondo benetan. Venga, askatu. Igarriko, sorbaldak, hainka gainik, betiko modun. Eta hon, sortuko, gora eta bera, aldala, hemen, alba da, behian, gertu, eskuk luze, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, askatzen dut, zerratu hainkak, eta hon, bat albora, bi, da beti, puntan, da eskuk, luze, gertu, guazen, bat, erdire, bi, hiru, guazen hor, lau, estiro, bost, erdira, sei, zazpi, zortzi eta askana, oso ondo, utzi gauzak, utzi horbotei horrek, oso ondo benetan, eta honengo buena da, lasaitasun egoerara, apur bat luzaketa batzuk. Venga, arnasketa lasaitxu, urtrago bat, nahi da benak, denbori emongontzuet, hartu dura, trago txiki bateaz, edan, nik esan baipe edan beti dure. Venga, hartu arnasketa lasai, kolpeatzin, gora behire, arnasketa lasai, bota luze, hartu oso lasai eta bota luze. Hartu da arnasa, berantz, suabe, astiro. Oso ondo, hartu arnasa, batatzetik, helduta. Aldatu, hartu arnasa, helduta. Venga, guazen, gurutzatu, sartu buru ondo, bilatu, ze hori, biribildu ondo, sartu buru sakon, hartu arnasi, eta gorantz. Hartu lasai, bota luze, hartu arnasi hor, guazen. Astiro, hartu arnasa, guazen atzera. Bale, zamarlo dixe goizan, kolpe hor, kondutik eta bera, beti bizkarra zuzen. Eutzi hor, astiro. Hartu arnasa, zabalduta. Hartu lasai, bota luze. Venga, askatu hor. Zabaltzotenkak. Esku mokorrin, hortik eta gora. Segi luzatzen, hartu arnasi goxan eta albo batea. Segi luzatzen, segi bilatzen gora. Aldatu. Hartu arnasa, Oso ondo. Venga, askatu. Goiko tren hori. Hainkekin,
betiko modun, mahai bat, horma, jarri horman, kolpe horma horretan, apoiun bat, eskatzeko mahai hori, pizkarra beti zuzen, sorbaldak beti geldik, pizkarra mantendu, eutzi hor, kolpe horma horrei, bestenki, kolpe inde, mahai, makulu, aulki, pizkarra beti zuzen, sorbaldak geldik, oso ondo, eskatzen dut, honengot gurutzatu, pizkarra zuzen, ipurdixa atzerut, lasai hor, bizti beti berantz, entzun bakarrik, arnasketa lasai, astiro, hartu arnasak gorantz, aldatu, oso ondo. Eta betiko morun, arnasketa bi, hartu, da fuerte berantz. Hainka batera, guazen, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, astiro, biribiltzen gora, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, Oso ondo, eskerrik asko gaurbe, urren arte eta zurinekin jarraitzen dugu. Hau zuek. Kaixo berriz ere, erlaxatu, barrura begira jarri eta ongizate emozionala landuko dugu orain. Bai? Denok prest? Gorputza mugituta gero, meditazioaren bitartez, emozioetan jarriko dugu fokua. Beti bezala, aulki, banku edo esteria baten jarri eta lesiorik izanez gero, eroso jartzaitezte. Astera goaz! Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, baina tentsiori gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdiaren artean, triangelu bat eginez. Duintasunez eusten, zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta zure burua. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat, zure arnasketa prozesu naturalarekin. Dakizun bezala, pentsamenduak sortuko zaizkizu. Adi egon, eta gertatzen denean, zuzendu berriro arreta arnasketara.
Konturatu batzuetan pentsamenduek eraman egiten zaituztela eta kosta egiten zaizula arnasketara bueltatzea. Pentsamenduekin nahasten zara. Eta hauek eraman egiten zaituzte. Alde batetik, pentsamenduak daude. Eta bestetik, pentsamendu horiei heltzeko erabiltzen duzun indarra. Erreparatu pentsamenduari heltzeko erabiltzen duzun indar horri. Konturatuko zara pentsamenduaren arabera indarraren intentsitatea ere aldatu egiten dela. Konturatu batzuetan pentsamenduek eraman egiten zaituztela eta kosta egiten zaizula arnasketara bueltatzea. Normalean gehien kezkatzen zaituzten gaiak izango dira pentsamendu egoskor horiek. Kontuan izan arazoak ez direla buruan bueltaka. Hausnarrean, ibilita konpontzen. Baina ez haserretu zeure buruarekin. Hausnarrean aurkitzen duzunean, ahal bezain pronto, bueltatu arreta arnasketara. Pentsatu nahi ez izateak berak, trabatu egin zaitzake. Ez ditut pentsamendu hauek eduki nahi. Ez ditut nahi. Txanpon beraren bi aldeak dira.
pentsamenduei itxatxita geratzeko moduak dira. Ahal duzunean, zuzendu zure arreta arnasketara. Konturatu arreta arnasketara bueltatzen duzunean, askatu egiten duzula pentsamenduek sortzen dituzten tentsioak. Orain, tentsio gutxiago dagoela. Praktikatu lasaitasunez eta pazientziaz. Behin eta berriro arnasketara bueltatzearena. Pixkanaka joango zara zeure burua malgutzen. Gutxiago kostatuko zaizu pentsamendua askatzea. Pentsamenduari atxikita geratzen den buruak tentsioa handiagoa du, arnasketan atsedena hartzen duenak baino. Ez ahaztu. Orain, poliki, begiak ireki eta hasi mugitzen. Zer moduz sentitu zarete? Orain komeni da, buelta poliki eta goxo egitea. Beraz, goxotasun eder honekin agurtuko zaituztet, bai? Hurrengo adin berri saioan gehiago, ze dakizuen bezala, kirolak ez du adinik. Eskerrik asko.